Ebola duten gaixoak artatzen dituzten mediku eta erizainak arriskuko pertsonaltzat jo eta segimendu berezia proaktiboa egitea jasotzen du Espainiako Osasun Ministerioaren protokolo aldaketak. Eguneroko harreman zuzena eta iraunkorra edukiko dute arriskuko pertsonal izendatzen dituzten guztiekin eta alerta pizteko tenperatura 38 gradu terditik jaitsiko da. Jantziak kentzeko gainbegiratzailearen lana ere indartuko da. Orain arte ezarrita zegoen protokoloan hutsen bat egin zela Madrilgo kasuan, ziurtzat jotzen da. Ez du beste azalpenik ikusten Sierra Leonan ebola duten gaixoekin diharduen Jose María Etxebarria medikua. Me parece a mí que en España no se han seguido esos protocolos como se siguen aquí, como se deben de seguir. Como dice Médicos Sin Fronteras, como dice la Organización Mundial de la Salud, y entonces algo ha fallado. Eso es lo único que puedo decir, porque si no, no me lo explico. Basurtoko ospitalean erizainei ematen ari zaizkien ikastaroari dagozkio irudiak. Formazio egokia ezinbestekoa da ebola gaitza dutenak era seguruan hartatzeko. Egunotan jende gehiago prestatzen ari dira. Jose María Etxebarria medikuak honela zioen jantzia era egokian jartzearen garrantziaz. Para ponerme el traje tardo 10 minutos y hay una persona a mi lado que me va recordando continuamente cómo me tengo que poner el traje y que está supervisando que no queda ni una micra de mi piel al descubierto. Kentzearen eta gainbegiratzailearen lanaren garrantzia ere azpimarratu du. Hay una persona que está con un spray de agua clorada desinfectando todo lo que me quito y otra persona que está recordándome los 10 o 12 reglas que hay que seguir. Protokoloa indartzea beraz ezinbestekoa dirudi arriskuak gutxituko badira.